Zaudete disfrazatuta uste argi da hola baino? Bai. Rusos. Gaur induzatea gea. Hoi da, eta azkenean ez ditugen un trajea, zuen zegulako kultura, eta hola, eta gero bat trajea, bakoitzak aldunaen izan dugu, ez? Gai asko aukeratu genituen, da askok holako trama bat zeukaten atzetik, da azkenen bozketa egin eta ateazan bestelako trama berezirik ez zeuken batez. Baina, bueno, koloretsua zen, karrozare dekoratzeko eta pintatzeko da aukera ematen zigun, eta horri helduta dantzaiteko eta azkenen animatu gara eta holaxe, bai. Ni xerifa naiz, pixkat ordena jartzeko, danak. Zut desmadratute zehazu? Bai. Ordena jartzen. Bueno, gu frutaz gaude, baina gure karroza da txiringito hawaiano bat, eta 10 koktelero daude, eta gu gea beraien frutak koktelak iteko. Igandian, beste txaketa zarba jantzi eta ibili ginen, baina beste bideonak txila bakit. Bueno, aurtengo gaia txerri kirolak izan da. Okurritu zitzaigun, herri kirolekin zerbait erlazionatu da zerbait euskalduna ateatzea. Eta, zuzenen kamiseta batzuk jantzi taula atea garren, zerbait originalago ateatikan, txerrin traje hartu azpitikan, eta holaxe gabiltza, iganden eta gaur. Atea gea kuadrilla herria rokez, eta beste kuadrilla herria LMFAO taldeataz. Mitiko kajana. Bai, paiazoz nago mazorrotuta. Orain, atzo beste apaina batekin mozorrotu nintzen, eta iganden atxalden ere bai beste batekin. Amaikak aldea aterakea eta giroa pixka bat ikusi, gaur egualdik ez du asko launtzen, baina, alata guztiz ere alde kalean. Okertu dala gaur eta pixkat aldatzen du, ez? Azkenen egun hauetan hain eguraldio nahi du, pixkat, zehatze zaitxula, baina, azken energioekin, azken indarrekin, nik uste gogokin azken txampa hontan gozatzeko eta dantzaiteko. Goizen horri gaunea toki hartzeko, eta hemen eguna pasatze dugu, dantza egite dugu, koreografia dauko prestatuta, eta nolazkereko eguna disfrutatzea behan du arte. Gaurko egualdik errespetatzen, egura atxaldako atortze baldin bau, nik uste gausuntua luzatin gola. Eta bestela, nazkatze gehanen dena jaso, eta hemen Tolosako aldezaren inauterik ondo bukatzea. Gero txarangakin ibili, eta gero faltzea juten geha. Gaur eguardik pixka luzetu eta atxaldian, egualdi hona baldin bada, aguantatu, bestela berriz batxalde egual. Baskaltzen dugu deno batea. Lokal bat hartzen dugu, eta baskaltzen dugu deno batea. Eta gero atxalden dantzan berriz edo? Txarangakin, sexeneta barrua ez geha sartzen, baina kanpotikan ibiltzen geha. Txarangan atzetik ibiltzen zate dantzan? Bai. Txarangariko era, iten dugu. Inauteria txaranga dira. Hemen pasago izan, egualdiak uste baigu. Zerbait jan, atxalden berriro, eta gauen berriro sartuko dugu karroza ferialen, eta gero azkeneko jorgakina. Dantzare egin dezu ez da? Bai, hortan gabiltza. Tarteka ite dugu, bai. Bai. Oain gutxi gaude, baina, nire maztu demostrazio bat egingo izeuke. Gero grabatuko izeu? Bai, dantzare, gaur lastima egualdia eta hola, gogo gutxigo, baina bai. Ze, nola moldatu zeate dantzarekin? Nik uste igande baino beto moldatuko gehala, ensaio gehiago egin ditegu. Bai, gustu asko. Nekatuta, Pausok ikasi ditugu eta eskenen ondo ateratzea. Orduan egun guztia emango dezue dantzan gaur? Bai, hankak aguantatzen baue. Iganden eta astearten, berdina. Bai, genuen, prestatu genuen baino ez dugu askoin. Ez, lotxangatik edo? Ez zaizue atea. Zemuzko eguna izan zen duten igandea? Oso ona, pare gabea, baina gaurkoare hala izango. Egualdia oso ona izan zen, eta jendea ere gehiago zebilen, hasi gehiago aprobetxatu ahal izan genuen. Iganden etorri ginen goizen goiz, pasa genuen egun osoa, karroza utzi genuen gero ferialen gauen, eta gaur goizen hartu dugu. Iganden, zoragarri. Eguraldia errespetatu zigun, oso eguraldi ona, traje honekin beroa eta guzti, baina, ikaragarria igandekoa. Jende gehiagi igual akaso, bintzat zonalde ontan triangulo eta jende gehiagi, baina bestela primeran. Iganden karrozak inon ginen, oixik izan egualdi hona, dantza eta oso plan politia. Osake gaur luzatuko dezue aldezuen guztia, azkeneko eguna? Ba, gauen behan du arte uzteko karrozak eukitzen, hasi que aldeun arte eukiko dugu, eta disfrutatzea, azkeneko eguna. Bai, erre arte, sardina erretzen duen arte, ongo gea, eta hori, bai. Bai, asmo hoi da. Udaltzen guzti guen arte, baina, bai, asmo hoi da, bai.